Gaur emakume bat etorri zaigu bere gertakizun bat kontatzera. Gaurkoan Elena datorkigu bere esperientzia pertsonala gurekin partekatzera. Bai, lehengoan kaletin gindoala, arratsaldeko 7:30 aldera, beste espaloitik zihoan gizon bat komentario desatxorrinak egiten hasi zitzaidan. Esate baterako zer komentario klase? Adibidez, gerrialde horretatik pasatuko nuke nik eskua ipurdi galant horretaraino. Bai zera? Bai, benetan, eta gehiago. Azten meloi parea eta horrengoan gona mozago bat jarri zazu. Horrelako estiloak ziren denak. Harria, eta zuk zer pentsatzen duzu hortaz? Ba niri egia esan da deserosoa egin zitzaidan, zeren eta ez dira oso komentario egokia. Baina asko oso ere okerrago iruditzen zaizkit egunero gertatzen diren bortxaketak. Zeren eta emakumeon kontra erabili ohi dute gizonezko askok duten indarra, eta gizartea duten nagusitasuna emakumeen kontra. Bueno, Elena, mila esker zuri gertatutakoa eta zure iritzia gurekin partekatzeagatik. Mila esker zuei emakumeon gai garrantzitsuenetzako tartetxo bat hartzeagatik.